Thank you very much. Thank you very much, Professor. Eskerrik asko, Ferlaino Anderea, zure hitzaldi interesgarri honengatik. Teknologia kuantikoen kontu hau hot topika da. Eta orain gutxi, hain zuzen ere, argitaratu izan da Europa mailan teknologia mota hau txinatarrengandik eskutatu behar dela, mundu mailako lehia omen dago, eta ikusiko dugu ea nok izango duen primazio hori teknologia kuantikoetan. Goazen bigarren hitzaldiarekin. Jean-Marie Lehn izango dugu gurekin. Jean-Marie Lehn, Frantzian jaio zen, kimikaren Nobel saria jaso zuen 1987an, Charles Pedersen eta Donald Trumpekin batera, errekonozimendu molekularraren base kimikoan egindako lanagatik. Hau da, molekulak nola ezagutzen duten elkarretan nola lotzen dire modu selektiboan. Honek badu bere biziko eragina prozesu biologikoetan. Urteekin bere lanearen baitan kimikaren eremu berri bat ireki zuen. Kimika supramolekularra deitu zion. Izan ere, espezie kimiko bat edo gehiago batzen direnean sortzen diren B mailako entitatetan zentratzen da. Beranduago, eremu hori garatu zen, prozesu autoantolatuen esparru izena hartzera arte, eta orain kimika adaptatiboa, sare dinamikoak eta sistema konplexuak esaten zaio. Lehenek Estrasburgoko Unibertsitatean kimika ikasi zuen eta 1973an doktorego tesia egin zuen. Doktore tesia gaindituta urtebeteko egonaldi egin zuen Robert Pulsut Bar laborategian, Harvardeko Unibertsitatean, eta bertan ikerlari talde batean parte hartu zuen B12 vitamina aztertzen. 1976an irakasle lana lortu zuen Estrasburgoko Unibertsitatean eta bere laborategia sortu. Bertan aritu izan zen kimika, fisika arloan, konposatu organikoak aztertzen. Kimika organikoan, teoria kuantikoan eta metodo fisikoetan esperientzia handia lortu zuen. 1970an kimika organikoko katedra lortu zuen Estrasburgoko Unibertsitatean eta 1989tik 2010 bitartean Collège de Francen Parisen irakasla izan zen. Gaur egun ikerketa aurreratuen institutuan irakaslea da. Estrasburgoko Unibertsitatean Jean-Marie Lehnek 1000 argitalpen zientifikotik gora ditu. Hainbat akademia eta instituzio zientifikoren parte da, eta Nobel sariaz gain, hainbat sari eta aitorpen jaso ditu nazioartean. Tartean, Humboldt saria, David saria, Society saria, edo zientzerako isa saria. Hoiez gain, merituaren ordena jaso du Alemanian, eta Frantziako Ohorez Kolegioan saria lortu du Jean-Marie Lehnek, eskainiko digun hitzaldiak ez du parekorik izango. Izenburua da, urratsak materia konplexurantz, kimika. Bukatzeko, hitza eman aurretik, eskerrak eman nahi dizkiot eta ez bakarrik hemen egoteagaitik. Eskerrak baita, bere implikazioagatik. Zientziaren instituzio zientifikoen alde Euskal Herrian. Batez ere, DIPesen egindako ekarpenengatik. 5 ediziotatik 4etan parte hartu du Passion for Knowledge-en. Eta hainbat topaketetara etorri da ikasleekin. Aktiboki parte hartzen du baita, nazioarteko aholku batzordean. Euskal Herriko naniozentzian talde operatiboan. Eskerrik asko, lehen doktorea, mila esker, zure laguntza eta konpromisoagatik. And commitment with the past country. Now, yes, Professor Lehn. Orain, zurea da hitza, aurrera. It's very nice to be back in Bilbao. I've been here. Orea da berriro ere Bilbon egotea, ni hemen egon nintzen Guggenheim egin aurretik, eta hiria bestelakoa zen benetan. Beraz, Guggenheima, bere arkitektura, irudimena, artistaren irudimena, Frank Gehryren irudimena, horiek guztiok aldatu dute Bilbo, erabat gainera. Horrek izan du eragina pertsonengan baita. Bueno, hitzaldi bikain bat izan dugu, baina orain azalduko dizuet, nire aurreko hitzaldian aipatutako guzti hori nondi datorren. Materia konplexurako urratsak. Bueno, guztiok gara materia konplexua, lehenik eta behin. Eta kimika irtenbidea da.
hasieratik hasi behar gara. Orain jartzeri dugun, orain bai. Goazen hasierara. Unibertsoaren erradiazioaren neurketei esker, badakigu unibertsoak 13,7 mila milioi urte dituela, baina eztanda handi batekin sortu zen. Eta azkar, hasi egin zen. Horrela sortu zen unibertsoa. Bero handia egiten zuen momentu hartan eta ez zegoen kimikarik. Fisika zegoen. Eta hauze fizikaren era da. Gero, unibertsoa hozten joan zen, partikulak sortu ziren, eta aldi berean, kimika jaio zen, bertan sortutako atomoak zeuden. Eta batzuk besteekin interakziona dezakete molekulak sortzeko. Hori hasieran, horrela sortu zen kimika, baina gero molekula hoiek gero eta konplexuago bihurtzen joan ziren, eta membranak, partikulak, eta horrelakoak sortu zituzten. Eta oso ezaugarri garrantzitsu bat agertu zen, bizia planetan. Ziurrenik beste tokia askotan ere bizia egongo da, unibertsoan gu ez gaude bakarrik, baina guretzat garrantzitsuena zer da, hementxe daukaguna. Biologiaren eraz, aroaz ari naiz, eta gauza ez da horra maitzen izan ere biologiarekin, ezin dugu haratago pentsatu, beraz hortxe beste ezaugarri bat, pentsamendua. Gero eta materia konplexuagoak agertzen dira. Rodanen pentsalariarekin errepresentatu dugu pentsamendua, eta horrek azken fineak zientzia irudikatzen du baita ere. Eta pertsona hau aipatu behar dugu. Hemen hasten da pentsamendua, eta ezagutzarekiko pasioa. Hauxe da gure ezagutza. Orain, kosmologoek diote, 178 energia iluna dela, 127 materia iluna eta 185 iluntasuna. Baina ikus daiteken materiaren 105 hori da garrantzitsuena. Zergatik? Hori da gu garena. 105 horren parte gara, unibertsoan. Eta 105 horri esker ulertuko dugu gainerako guztia edo behintzat gehiengoa. Beraz, nola gertatzen dau? Denborarekin, objektuak sortuz doaz, konplexuago bihurtuz doaz, informazio gehiago dute, eta horrela, banatutik kondentsatura, antolatura, bizira, eta pentsatzera pasatzen gara, eta nola pentsa dezakegu gure pentsamenduaren gainean. Baina hori behar bada etorkizunean gertatuko den zerbait da, ezin kanpo utzi hala ere. Beraz, materia konplexurantz goaz, eta hemen dago oso galdera garrantzitsu bat. Bueno, asko sentitzen dut mekanika kuantikoagatik benetan paregabe izan da hitzaldia, baina burmuin bat dago tartean. Emakumenek burmuina dauka eta burmuin horri esker da posible guztia. Horixe da zientzia. Eta nola bihurtzen da konplexu materia? Gizateriak zerbait asmatu zuen eta behar bada horrek azalduko du nola pasatzen garen partikula elemental batetik pentsamendura. Zientziaren 3 arlo daude. Fisika, unibertsoaren lege orokorrekin, oinarrizko legeekin alegia, gero biologia, biziaren arauekin, eta zer egiten du kimikak? Zubilana. Fisikaren eta unibertsoaren lege orokorretatik, gizakietara pasatzeko. Zein da bidea? Nola hel gaitezke horra? Galdera on horri erantzuna emateko termino bat daukagu. Termino bat. Inpresio bat ematen digu, baina horrek ez du esan nahi, dakigunik, autoantolaketa. Beste modu batera esan da. Bueno, nik uste dut, ez da usteak ez du balio zientzian. Nik pentsatzen dut, autoantolaketaren bidez, gure unibertsoa antolatu egiten dela eta antolaketa hori sortzen duela. Esan genezake baita,
Imperatibo kosmikoa dela, hau eztabaida daiteke metafisikoa delako. Eta uste dut hau gure unibertsoaren egituran sortzen ari dela uste dut. Hementxe ditugu materia honen eraikuntza blokeak, eta hau ere oso erraza da. Mundu guztiak ezagutzen duelako taula periodikoa, ez da? Taula honetan, ikus daiteken materia osatzen duten elementuak daude. Eta gainera, urteekin ikusi zen, Mendelefe proposatutako taula dugu hau, 1869an, eta taula osoa da. Taulari erreparatzen badiogu, badakigu ikus daiteken materia zerekin eginda dagoen. Eta honek lotxatzen nau dogmatikoa dirudi, baina matematiken paretekoa da. Bat, biru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, batzi, hamar, hemen elektroi bat, protoi bat, bi ez da izer. Beraz tabla osatuta dago. Eta materia ikusgarria zaratago, badakigu ez dagoela gure unibertsoa banatzeko beste modurik. Eta horrek zer pentsatzera garamatza? Beste elementu batzuk asma genitzaken, baina ez dugu egin. Beraz, badakigu unibertsoa zer ez egina dagoen eta materia ikusgarria baita gure unibertsoan. Hau da kimikaren jolastokia, kimikaoek bloke hauek hartzen dituzte, eta batu egiten dituzte Lego piezekin bezala. Baina hemen hainbat eta hainbat aukera daude. Ez dagoelako kopuru mugaturik eta 82 konbina daitezkelako. Gero artifizialki sortutako beste batzuk dira, baina bueno, hori hain ez dut aipatuko. Beraz, kimikoak atomoak hartzen hasi ziren eta horrik sortu ziren molekulak. Eta horrek kimika molekularrera garamatza. Horrek zer du oinarri? Atomoak batu daitezkela, lotu daitezkela, lotura kobalenteen bitartez, eta hain zuzen ere, horrela eraikitzen da materia, ladrilloekin egin bezala. Mugarri batzuk. Hementxe, Friedrich Wöhler daukagu, 1828an, urearen konposatua sortu zuen, eta garrantzitsuena zer da hemen? Eraldatzeko gai izan zela, eta hementxe dago kimikaren indarra. Materia eralda dezakegu molekulak eta hoien atomoen kokapenak eraldatuz. Horrela sortu zen urea. Ezinezkotzat zuten Wöhlerrek aurkikuntza egin baino lehenago. Baina Wöhlerrek bazekien urea sortuta legeak hautsi zituela. Eta berak azaldu zuen molekula horietatik zer zen posible eta zer ez. Hain zuzen ere, hainbat eta hainbat urte geroago, molekula horrekin B12 vitamina sortu zen, odolean daukaguna. Zer egiten dugu? Atomoen bitartez eta kokapen egokia baliatuz, eta esperimentu batzuen bitartez, hain zuzen ere, hainbat urte behar izan ziren hau lortzeko, ni Budbarrekin lanean aritu nintzen, Budbarren taldea Harvarden zegoen eta Moserren taldea Zuritzen zegoen. Beko partean, aldean nire partea dago. Beraz, hau bezalako zerbaitetan parte hartuz gero, garrantzitsuena ez da zuk zer egin duzun, baizik eta guztion artean zientzialari gisa zein ekarpen egin dezakegun bakoitzak alduen apur hori eginda. Hori ezingo digu inorkendu. Hortik abiatuz, hainbat gauza gehiago deskubritu dira, eta kimika molekularra oraindik ere garatze bidean den zientzia da.
Eta ziurrenik B12 orain ez genuke modu berean lortuko, baina material berriekin jarraitzen dugu, produktu eta konposatu berriekin, erreakzio berriekin, farmako berriekin, eta bar. Beste galdera bat, zer gehiago aztertu beharko genezake? Hementxe zelula kantzerigeno bat daukagu, eta bi zelula hiltzaile zelula kantzerigeno hau antzeman eta hil behar dutenak, baina nola dakite? Nola dakite? Zelula kantzerigenoa dela? Okertuz gero, zelula osasuntsu bat hilko dute. Beraz, nola funtzionatzen du honek? Hemen VIH birusa daukagu, eta globulu txuriak modu artifizialean txertatuta, eta zer ikus dezakigu nola infekta daiteken, COVID-19arekin bezalase. Helburu bat aurkitzen da, eta inbaditu daitezke zelula horiek. Zer gertatzen ari da, nola da posible hau? Gorpu hauek molekulez eginda daude, molekula horien membrana moduko bat dute, saboi pompa baten bezalakoa, eta molekula hauek daude barruan. Gainazalean informazioa daukagu zelulari buruz, eta bien arteko kontaktuarekin esan diezaiokegu zelula hiltzaileari bestea kantzerigena den edo ez. Horrek kimikara garamatza, baina kimika honetan molekulak ez dira kontutan hartzen baizik eta molekula taldeak, elkar bizi diren kimikak. Horitze da kimika supramolekularra, molekula talde ez ari garelako. Eta gero horiek interaktuatzeko gai dira. Enkajatzeko gai. Eta beraz, interakzioak daude. Fisikoek ikusten dituzten interakzio berberak dira. Eta, hemen aztertu diren beste ezaugarri batzuk ere badaude. Rekonozimendua, nola rekonozitzen dute zelula kantzerigeno bat, zelula hauek. Eta gero beste ezaugarri batzuk, erreakzioaren inguruan. Zein da erreakzioa molekula baten barruan eta bestearen barruan. Eta gero, membrana baten bitartez, nola pasa dezakete karga bat molekula batetik bestera. Beraz, errekonozimendu molekularra da oinarria. Bestela gu ez ginateke existituko. Molekulek hau etengabe egiten dutelako, gure gorputzean. Errekonozimendu egokia behar dute momentu egokian eta abiadura egokian. Errekonozimendu molekular hori informazioarekin lotuta dago bai, baina oso erraz definitu dezakegu lehenik eta behin interakzio bat egon behar da itsasgarri moduko bat bien artean. Bigarrenik, informazioa izan behar du, informaziorik ezean, ez da rekonozimendurik egongo. Beraz, modurik errazenean esan da, geometria eta interakzioa enkajatzeko, 19. mende amaieran zera proposatu zen. Giltzarri eta giltza bezalakoa zela, hementxe daukagu Emil Fischer berak 74an artikulo garrantzitsu bat argitaratu zuen eta bertan definitu zuen biologiak eta molekulek organismo batean nola funtzionatzen duten. Eta giltza eta giltzarria balira bezala enkajatzen dutela. Badakigu giltzarria egokitzen dela, konplexuagoa dela, baina funtsean irudi honekin islatu zuen eta ondo gainera. Eta informazioa gordetzeko modu honetan zer da garrantzitsuena? Genoma, gure genoma. Esan dezakegu gure genoma simplea dela, 4 letra ditu. Batu egin daitezke 2 bikotetan. Beraz, genoma zer den badakizu ez da, ADN-a, izan ere COVID-ari esker, jende asko ikasi du ADN-aren inguruan. Gure genoma. This thing is not very easy, but there's a long string which has letters.
ez dakit ondo ikus dezakezuen, baina letra desberdina ditugu pantailan, ezta? Kimikariek izena jarri dizkiete. Nolabait zailak. Adenina, guanina, timina eta zitosina. Eta zein da tomate baten eta elefante baten arteko desberdintasuna? Sekuentzia hau. Genoma sekuentzia hau egia da, izugarrizko lana dagoela atzean, informazioa lortzen dugunean desberdina dela, baina genoma da abiapuntua, hortxe gordetzen da informazioa. Eta gero nola prozesa daiteke informazio hori? Sistema binario simple baten bitartez, 0 bat sistema entzun dugu gaur. Hemen bi hiru daukagu, bi letra hauen arteko interakzioa, bi kontaktu punturekin edo bi hirurekin. Beraz, ikusi beharko dugu, bi edo 3 kontaktu dauden. Eta hemen daukagu adenina, bi punturekin, pantailan ikus daitekenez, edo 3rekin B aldean ikus daitekeen bezala. Guanina eta zitosinarekin. Hala, patroi komplementario bat daukagu eta patroi horren bitartez ikus dezakegu informazioa organismoan. Informazio horretatik lortzen da, gordetako informazio horretatik. Garrantzitsuena zer da hemen? Eta behar bada hausia izango da, kimika supramolekularraren irizpideri garrantzitsuena. Oso faktore garrantzitsuen jakitun egin gintuen. Kimika egituraren eta materiaren eraldaketaren zientzia da, baina horrez gain, informazioaren eta materia informatuaren zientzia da. Esaten duguna materia guztia informatua dela, zer esan nahi dugu? Informazioa nola gordetzen duen. Beraz, informazioa gordetzen da molekula mailan eta transformazioa maila supramolekularrean egiten da. Beraz, kimikariek gero eta interes handiagoa zuten, Fischerrek esan bezala, giltzarrietako giltzak eta giltzetarako giltzarriak lortzeko. Hemen ikus dezakegu nola sartzen den giltza giltzarrian. Hainbat laborategitan aritu dira giltza hauek sortzekotan, edo giltzarriak sortzekotan. Bateratu aldaitezken molekulak sortu nahi dituzte, horrela ikusteko zer behar den enkajatzeko. Eta enkajatzeari garenean ez dute 100% esan nahi, hain zuzen ere zientzian 100 eta 0 ez dira existitzen. Ez dago 0 edo 100, beti dago tarteko maila bat. Zer esan nahi du horrek? Interakzio horiekin guztiekin gure gorputzean ere, erroreak gertatzen direla eta gauza konplexuagoak tartean direla. Hori bezalako erroreak zuzentzeko. Utzi ezadazue adaptazio batzuk erakusten. Aplikazio batzuk, dakizuenez hainbat eta hainbat daude. Izan ere, ezagutza barneratzea da lehenengo gauza, eta ezagutza aplikatzen denean, zer lortzen da? Baditugu aplikazio hauek, erabilera hauek. Garrantzitsuena izan daiteke, sendagaien industria, sendagaiak sortzeko erabiltzea hau guztia. Ezinbestekoa da, kasu honetan, molekula bat da, sortzen dena nolabait aurkitzeko giltzarri bat, eta giltzarri hori blokeatzen da, edo bere efektua zuzentzen da. Eta hain zuzen ere hori lortzen da sendagai batekin, guk sendai bat erosten dugunean, edo enpresek sendagaiak sortzen dituztenean, molekula batzuk sortzen dituzte helburu espezifiko batekin interaktuatzeko. Alik eta modurik selektiboenean bezala, albo ondorioak egongo dira, beti daude hori egia da, inoiz ez delako 100% segura izango. 100% inoiz ez, lehen esan bezala. Eta hori ere planteatu behar da. Txertoen kasuan ere, 100% ezin dute funtzionatu, beti egongo da kasuren bat edo beste, gauzak gaizki aterako direnak, baina bizitza horrelakoa da, 100% ez da existitzen. Objektuak ere diseinatzen ditugu, hau bezalakoa, molekula bat,
Molekula hau esfera modukoa da, kabitate moduko bat dauka, eta hemen ikus dezakegu europio bat. Eta argi gorri hau antigorputz batekin edo immunoproteina batekin erabiltzen da. Zertarako erabiltzen da? Diagnostikoetarako. Argi gorri honek adierazten digu non agertzen den eta zer nolako gaixotasuna haute eman daitekeen hori ikustean. Beste ezaugarri garrantzitsu bat, lehen aipatu dut membrana eta membranetan gertatzen dena. Eta hemen genen transferentzia daukagu, gen berriak txertatzeko modua ari gara, genoman txertatzekoa. Eta horrek remodifikazio genetikora garamatza. Normalean hau bezalako hitzaldietan beti esaten dut, genetikoki aldatutako organismoak behar ditugula. Haiek nahi ez dituzten herrialdetan arazo handia izango dutelako, behar ditugu, esate baterako landareak behar ditugu, beroa aguanta dezaketenak edo ur gutxiago behar dutenak. Eta badaude horrelako gauza batzu jada, sortu dira jada, asmatu dira. Eta badaude zenbait sendagai horren arira sortu dinak. Beraz, genetikoki aldatutako organismoak ezinbestekoak dira eta erabiliko dira jendeak kontra egon arren. Bestalde, material supramolekularren adibide bat edo beste jarri nahi dizuet, kasu honetan, molekulak 1980ean, plastiko edo molekula polimeriko bat txertatu zen molekulen arteko interakzioan oinarritutakoa eta ez bakarrik enlazeko balentetan. Eta hau zientzian gertatzen da. Zergatik pertsonek ikusi dute badagoela interes bat. Eta ustiatu nahi dute. 80ean, polimero supramolekularren kontzeptu hau txertatu zuten eta biobateragarriak egiteko saiakerak egon ziren 2013an, 23 urte beranduago, material hauek erabili ziren implante kardiobaskularretarako. Aurren kasuan, hementxe daukago enpresa txiki bat, Herberetakoa, nik ez nuen ezagutzen. Diotenez, material horiek erabiltzen dituzte aurrentzako implanteak egiteko, eta hauxe da implante hori jaso zuen lehenengo aurra. 2013an. Implante hori jarri ziotenean aurroni Dominikari, Bakulev zentroan egin zioten, zirugia kardiobaskularrekoa. Bokeria doktoraren eskutik gauzako ondo atera ziren, eta horregatik agerri dira pozik argazkian. Hau oso garrantzitsua da. Ikerketa basiko bat egin duzunean, badakizu ze gerta daitekeen, baina, pertsona inteligente asko hori garatuz doaz, eta gero, gauza berriak agertzen dira. Orain, hainbat eta hainbat implante mota daude, balbulak, eta gaur egun ohikotzat ditugu. Oso material zentzillotzat ditugu. Biomaterialekin sortutako balbula mota honetarako. Interakzioa da beste ezaugarri bat. Molekulak sortzen dituzten hori daukagu interakzio kobalenteak eta eskobalenteak, baina materialek ezaugarri berriak ere txertatzen dituzte, hemen plastiko bat edo film bat daukagu, eta film honek, paregabea dirudi, azken finean, guraizekin moz daiteke, eta gero bi aldeetan jarriko litzateke, eta errendimendurik onena nahi badugu, horrela behatzekin presio egin eta estira dezakegu. Oso simplea da. Gain jarri egiten da eta itxasten da. Material mota honen adibide bikaina da. Eta orain goazen berriro ere oinarrizko ezaugarriez hitz egitera. Autoantolaketaz hitz egingo dugu orain.
Birusak entitate autoantolatzaileak dira, eraikuntza bloke hauetatik abiatu sortzen direnak. Hementxe simplena daukagu, hementxe esate baterako lehenengo birus hau daukagu, azpiunitatetatik abiatu sortzen dira eta modu espezifikoan batzen dira. Eta horrela, hain zuzen ere, arkitektura espezie edo mota hau sortzen da. Helize itxura duena. ARNA erdigunean duela. Eta nahiko espontanea da, magia dirudi, baina ez da magia. Guk zetasun guztiak ulertzen ditugulako. Hauxe da egitura egokia, interakzio egokiekin eta forma egokiarekin. Izan ere, forma hau badu, modu egokian nola mugi daiteken ikusiko dugu. Sistema kimiko programatu batez ari gara. Eta astelenean atzo izan zen, COVID-19 harira Katalin Katiko eta Drew Weissmanek jaso zuten Nobel sari bat. Haiek izan baitziren lehenak, egia da lan handiaren ostean etorri dela, hainbat pertsona lanean aritu direla ARN mesulariaren inguruan, baina haiek izan ziren sarituak. Frantziako gobernua hain zuzen ere ez zegoen oso pozik, Frantziako enpresa bakar batek ere etzuelako ARN mesulariaren txertoa aurkitu. Txerto klasikoagoak lantzen ari ziren enpresak, baina ez ahaztu, Nobel sari hau lortu duten 2 pertsonak frantsesak direla. Jacob y Monod 65ean, Jacob eta Monod lanean aritu ziren 65ean, eta horrela funtzionatzen du zientziak. Haiek ez zeuden bakarrik, hainbat pertsona zituzten atzean, haiekin lanean. Baina, azkenean, haiek eman zituzten pausu garrantzitsu haiek, eta horrela funtzionatzen du zientziak. Pasteur Institutuan Parisen aritu ziren lanean, gero Cary Coleman, Weissman, hainbat arazo gainditu ostean, nolabait aurkitu zuten irtenbide bat, eta horrela aldu gara ona. Eta horrela daukagu gaur egun txerto hau. Hasieran 2008an, nik uste nuen 8-10 urte bitartean beharko genituzkeela txerto aurkitzeko, eta sarituek urtebete baino gutxiagoan lortu zuten. Eta horregatik gaude guztiok hemen, bestela ez ginetek hemen egongo, edo bai, baina maskarekin, elkar babesteko. Beraz, beste behin, zientziak arazoa konpondu du, eta horregatik gaude hemen. Laborategian, pertsona asko zeuden interesatuta, modu espezifikoan, modu espontaneoan batuko ziren objektuak sortzean, adibide batzuk hemen. Molekula organikoak erabili genituen, eta molekula hauek gai dira burdinarekin, magnesioarekin eta beste batzuekin batzeko. Modu kontrolatuan, interakzioari erreparatzen zaio kontrolatzeko, eta arkitekturari ere bai. Erabiltzen dugun metala, zementoa bezalakoa da nolabait esatearren. Zergatik? Molekula batekin interaktuatzen duenean modu espezifikoan egiten du. Eta zure objektua definitu nahi duzunean eta arkitektura espezifikoa izan nahi duzunean, esate baterako, helize bikoitz eta hirukoitz hauek sor ditzakezu. Eta ez dute inongo zerikusirik ADN-erakin, baina guretzat joko bezalakoa zen. Begira, helize bikoitza existitzen da, goazen helize bikoitza sortzera naturan existitzen ez dena. Honek ez du informazio mota bera, helize bikoitz natural baten aldean. Intersekzio bat ere lor daiteke molekulen artekoa, eta hain zuzen ere, kuadrikula mota hau erabiltzeko aukeraren inguruan aritu naiz, informazio gehiago lortzeko. Gero Estrasburgon etorkizuna landuko dugu hau. Hemen ere arkitektura zirkularrak ere izan ditzakegu, 5 molekula ditugu hemen,
batu egin direnak, burdinarekin, eta hori ze pegamento moduko litzateke. Eta nazten ditugunean automatikoki egitura hau sortzen dute. Nanozilindro hau sortzen da. Eta hemen beste behin, ondo diseinatzen baduzu, modu automatikoan diseinatzen baduzu, nanozilindro hau sortzen da. Nanozientziarako eta nanoteknologiarako ere oso interesgarria da, eta hain zuzen ere, transistoreak edo txipak. Guk egin ordez, beraiek sor litezke, posible litzateke, baina zuek komentzitzeko modurik errazena, zein da? Zueri izatea, munduan daukagun objekturik indartsuena gure burmuina dela. Burmuinetik dator fisika, kimika, biologia, dena. Eta autoantolatuta dago. Burmuinak bere burua sortzen du, organo konplexu bat garatuz. Eta diapositiba honetan momentu honetan egiten ari garena erakutsiko dizuet. Honetan lan handia egin dugulako. Diseinatzen dugunean, osagai egokiak diseinatu behar ditugu, sortu, arkitektura definitu bat sortze aldera. Beraz, informazioa behar duzu, sistema programatzen duzu, martxan uzten duzu, eta entitate hau sortzen dira. Baina zein da hurrengo pausoa? Sistemari hori guztia egiten ustea. Espezifikoki diseinatu ordez, sistema batzuk sortu albidetuko dutenak hainbat gauza nahastea. Eta horrela ere jakingo dute zer behar duten, hazteko, eraikitzeko, hautatzeko, sistemarako behar duten guztia haute emango dute, baina horretarako anistasuna behar da, eraikuntza bloke asko, eta talka bat gertatuz gero interakzio bat egon beharko da osagaien artean, eta ez da egonkorregia izan behar, hau da gai izan beharko da disoziatzeko eta berreratzeko, edo prozesuan zer aldatzeko. Eta horrek zertara garamatza? Sistema adaptatiboak izateko aukerara. Baldintzak aldatzen badira, hasierako objektu aldaketara egokituko da, esate baterako temperatura aldatzen bada, edo uretik beste material batera pasatzen bagara. Eta hauxe da kimika adaptatiboa. Beste sustantzia batzu garatzeko ere erabil daiteke, material dinamikoak, bana daitezkenak eta gero berriro batu daitezkenak. Eta propietate hoiek inguruaren araberakoa dira. Beraz, kimikaren bilakaera molekularrarekin hasi, gero supramolekularra, gero antolatua, gero dinamikoa, horrela sistema hau eraikitzen joan gara, sortzen. Kimika dinamikoa izan behar da, bilakaerari jarraipena emateko eta egokitzen jakin behar du. Horrela, bizi irantz eta pentsamendurantz goaz eta horiek dira gure planetaren ezaugarri konplexuenak. Azaldu dizuedan honekin ikusiko duzue kimikak baduela zerikusia sortzearekin. Jada existitzen dena ulertzearekin baita naturako molekulak, baina ez da horra amaitzen, naturan ez dugu guztia aztertu. Aztertu izan dugunean galderei erantzuteko izan da, bilakaeraren evoluzioaren inguruko galderei erantzuteko. Eta erantzunik eman ezin zuten organismoak desagertuz joan dira. Eta arazo bat daukagu biodibertsitatearekin, hainbat kasutan, iraganean, dibertsitatea murriztuz joan da, temperatura aldaketa bat, presio aldaketa bat egon delako edo meteorito bat erori delako lurrera. Hainbat eta hainbat elementu egon daitezke naturan, baina badaude beste hainbat sor daitezkenak. Beraz, kimikaren bidez, materialen adierazpen berriak sor daitezke. Eta esatea gustatzen zait kimikaren liburua idatzi behar dela, ez irakurri bakarrik. Irakurrita ulertu, bai, jada existitzen dena, baina berria idatzi baita. Eta musikan gauza bera. Kimikaren partitura konposatu egin behar da, eta ez bakarrik jo. Beraz, kimika
sorkuntzaren artea da. Hau duela asko esan zuen Leonardo da Vinci, guztiok ezagutzen duzue zientzialari, ingeniari eta artista honek. Eta idatzi zuen oso sakona den zerbait. Naturak bere espezieak sortzen ditu, horren parte gara. Kimika natural horren parte gara. Hortxe hasten da gizaria. Gauza naturalak erabiliz, gizona eta emakumea diot. Hortxe hasten da gizateria elementu naturalak erabiltzen, kasu honetan, tabla periodikoa, erabilgarri dagoen hori, naturaren eskutik. Eta fizikaren legea kontutan hartu, izan ere, ezin gara horren kontra joan. Eta hau garrantzitsua da. Planteatu beharko dugu, posible den hori mugatuta dagoela, oinarrizko legeak bete behar ditugulako. Eta horrek aurrera egitea oztopatzen du batzuetan. Beraz bai, legeek askatasuna mugatzen dute. Eta hori ere soziologiarako interesgarria izan daiteke. Eta amaieran zer dio Leonardok? Ezin kontala espezie lortzeko bidea dela. Existitzen ez diren espezie horiek sort daitezke. Nola ez? Legeak jarraituz gero sor daitezke, baina aukerak ezin kontalakoa dira. Beste organismo bizi batzuk egon daitezke, beste toki batzuetan, behar bada eraikuntza bloke berdinen bidez sortutakoak, baina guztiz desberdinak izan daitezke. 200 oin izan ditzakete. Ez dut uste horrela denik, oso geldoak izango liratekelako, hori zesta evoluzioa, baina bueno, naturak barik gizakiak berak ere sor dezake. Nola egin dakigunean? Antzinako mitologian, Greziako antzinako mitologian, Prometeok jainko zei lapurtu zien ezagutzaren sua. Eta hemen aldentzen ari da, inork atzetik ez duela. Ezin izan zuten harrapatu, eta ezagutzaren sua gizateriari eman zion. Hementxe daukagu ezagutzaren sua, zientzia. Oso interesgarria den zerbait, ezin dela bueltan eman. Zerbait badakizu, badakizu. Eta horrekin bizi behar duzu. Gure bideak ezagutzaren bilaketatik gure jomugaren kontrolera garamatza. Nik uste dut evoluzio naturalak eraman gaituela puntu honetara, baina gure buru aldatuko dugu. Ez da transhumanismo kontua. Normala da. Gure buru aldatu dugu da, aldatuta gaude, ez da? Batzuek behar bada betaurreko berriak daramatzazue, hori ez da naturala. Edo titaniozko aldaka izango duzu, hori ere ez da naturala. Edo bihotzeko transplantea jaso baduzue, ezin diozue etxekoi esan esate baterako nire bihotza emango dizut, jada ez delako zurea. Beraz, zirkuitu ez ari gara, eta ni ziur nago, hau jada hasia dela. Ama zelulekin lan egiten dutenei esker, hoiei esker posible da organoak garatzea. Zelula hoiek manipulatuz. Beraz, faseren batean, behar bada, ez dugu donanteri beharko, guk geuk sortu halko dugu behar dugun bihotz hori. Oskaioan gorde, eta nahi duzunean erabili. Broma dirudi, baina egiatan, gerta daiteke. Nik uste dut mekanismo edo makinaria modukoa garela, eta zer da honena? Burmuina. Esan beharra dut, unibertsoak aldatzen duela burmuina. Burmuinari esker pentsa dezakegu unibertsoaren jatorriaren inguruan. Hori ikaragarria da, baina esan bezala zientziak ez du zerikusirik sinesmenekin. Eta ez ditut matematikariak asko aipatu, baina mentxe daukat bat David Hilbert. David Hilbertek bere ilarrian bi gauza jartzea nahi zuen.
jakin behar dugu. Hori zientzialariena da oso. Eta gero, konfiantza aukera bat. Ezta, jakingo dugu. Hemen konfiantza handia izan beharra dago, baina nik esango nuke zientzialariak desesperatuta egongo liratekeela, hau benetan pentsatuko ez balute. Gero eta gehiago jakingo dela pentsatuko ez balute. Eta beraz, hementze daukagu Prometeo, zientzia eskuan duela, guri adieraziz jakingo dugula, eta zientziak gizateriaren etorkizuna markatuko duela. Azken finean, ezagutzarekiko pasioa passion for knowledge hori da, eta horri esker egiten dugu aurrera. Horrek eramango baitu, haratago, etorkizunean. Batez ere, gazteei esan behar dizuet parte hartu behar duzuela, anima zaitezte. Ez dio zientzialariak baino ez direla egon behar, lur honetan, musikariak, artistak, okinak, ogia ere behar dugu, ez da, jateko? Baina benetan uste dut, mundu guztiak izan behar duela ezagutza zientifikoa. Jendeak tenisean jolasten 3 ordu ematen ditu, edo arratsalde bat, eta zergatik ez diogu eskainiko astean ordu bete zientziari? Zientzia ezinbestekoa da, zientziak zehazten du zer garen eta etorkizunean zer izango garen baita. Horregatik, saio hauetan, ezagutza ezinbestekoa dela erakusten dugu, eta garrantzitsua dira saio hauek. Baina ez bakarrik hiri gutxi batzuetan, hiri guztietan egin beharko litzateke mundu osoan, eta guztiok izan beharko genuke zientzia arloko prestaketa basikoa. Ezinbestekoa delako, oxigeno arnastea bezalakoa da. Arnaz hartu eta hainbat gauza gertatzen dira, eta guztia zientzian oinarrituta dago. Eta espero duzuetako batzuk konbentzitu izana gutxienez ere. Eta ea zientziarekiko interesa duzuen orain. Wait a minute. I have another slide. Minututxu bat. Diapositiba bat astu zait. Diapositiba honetan zientziaren beste ezaugarri bat ageri da. Zientzia hain zuzen ere, giza jarduera unibertsal bakarra da. Ez bakarri lurrean, unibertsala da. Hemen balio duelako eta unibertsoaren amaieran baita. Eta hori erakutsi nahi dizuet hemen. Planeta txiki hau ikus dezakezue, ez da? Organismo bat sortu du, hori egin dezakena. Eta zientziak ez dauka mugarik. Uste dut hori ere argi geratu behar dela. Zientzialariak laguna dira mundu guztian. Zientziak mundu guztiarentzat balio duelako. Eta hori da mesuri garrantzitsuenetariko bat gazteontzat. Zientzialaria izateak ez da nahitaezkoa, baina zientzia mundu guztia ezagutzeko erabil dezakezu mundu osoan zehar. Mundu guztiak behar baitu zientzia, eskerrik asko. I didn't keep that slide, so to upload twice. Maybe that's a way to do it. Huh? Bueno, diapositiba hau amaierarako utzita, birritan eman dizkidate txaloak. Ez daki galderari dagoen, bi? Bai, aurrera. Okay, let me just tell you the difference between molecular chemistry and supramolecular chemistry. Zein da kimika molekularraren eta supramolekularraren arteko aldea? Ur molekula bakar bat 3 atomok osatzen dute. HOH. Triangulo bat ezin da izoztu, isolatuta badago. Ur baso bat ura izango da oraindik ere, baina egoz daiteke, biskositatea dauka, zein da desberdintasuna. Molekula hauek interakzionatzen dutela uraren molekulen kasuan, beraz horrela argi eta garbi azal dezakegu zer den molekularra, molekula isolatu batzuk, eta nola momentu horretan batera daudenean interakzionatzen duten batzuk bestiekin, eta lehen existitzen ez ziren ezaugarri batzuk hartzen dituzte, eta horrela adiraz dezakegu burmuin baten konplexutasuna baita.
pausuz pausu evoluzio baten parte da. Fase komplexu bago baterantz goaz, hainbat molekularekin eta amaieran organo bikainonekin bukatzen dugu, burmuina. Eta listo. Beste galdera bat. Hortik galdera gehiago daudela dirudi. Ausartik? Mila esker, hitzaldiagatik. Nire galdera ondorengoa da, zure ustez etorkizunean posible izango da bizi artifiziala sortzea? Horize izango ote da hurrengo pausua konplexutasunean aurrera egiteko? Existitzen gara, beraz posible da. Horize da erantzunik simpleena. Badakit ez dizudala erantzun zehatz bat eman, baina momentu honetan, Donostian, bilera bat egiten ari dira aldi berean, eta bertan bizitzaren jatorriaz ari dira. Gero eta pertsona gehiago ari dira hori aztertzen ikusteko bizitza nola aldatu den. Argi dagoen bezala ezin gara atzera joan, eta ezin dugu probatu, deskubritu berri dugun hori egokiena denik. Baina, pertsonak lanean ari dira azalpenak lortzeko, eta gure bizitza nola alda daitezkeen ikusteko, eta horiek biziaren jatorria aztertzen ari dira, baina zuk esan bezala beste bizi batzuk egon daitezke bai. Eta, ziurrenik, beste planeta batzuetan, beste bizimota batzuk egongo dira. Behar bada beste zerbaitetan oinarrituta, baina hori ere nolabait mugatua da. Izan ere, molekulen bitartez mekanika kuantikoa ere sartzen da jokoan. Eta hori azken finean ezin dugu kontutan hartu. Taula periodikoak berdina izaten jarraituko du. Eta oxigenoaren eta hidrogenoaren arteko loturak berdina izaten jarraituko du. Beraz, tresnakutxa bat daukagu, eta tresnakutxa hori birdefinituz joango da hainbat modutara. Baina, tresnakutxa berdina izaten jarraitzen du, eta gure unibertsoan ez dago tresnakutxa desberdinik ikus daiteken materiarako. Behar bada, zulo beltz batean bestelako zerbait egongo da. Edo beste partikula batzuk, behar bada. Baina guk badakigu zer garen, zer ez eginak garen, eta hau toki guztietan berdina da, eta horregaitik esan dezakegu ura dagoela planetan. Badakigulako zeintzuk diren uraren ezaugarriak, eta badakigulako burdinak esate baterako baditu baita bere ezaugarriak, eta horrela ikus dezakegu planeta batean existitzen den ala ez. Horregatik dakite metan hori dagoen Jupiterren, esate baterako. Behar badat decepzionantea da, ezin dugulako, besterik asmatu, beste metan horik asmatu. So I should also add that we should... Zera gehitu nahiko nuke? Passion for Knowledge hau ez da existitzen munduko beste tokietan. Beste inun. Publiko generalarentzako ekimena delako, baina normalen ez da horren beste jende barne hartzen. Beraz, mila esker benetan. Euskadi mila esker. Okay. Bueno, pues simplemente... Besterik gabe esango nuke bi hitzaldi hauek paregabeak izan direla, eta haiei esker ikusi dugu, Jamarilenek esan bezala, zientzia guztiontzako jarduera dela. Astero maila honekin ez dugu josatuko, baina egin genezake goazen tartetxo bat hartzera gozatzeko, eta Passion for Knowledge-en programak aurrera jarraituko du Donostian, larun batera bitartean. Geratzen zaizkigun 4 egun hauetan, asteazkena, osteguna, ostirala eta larun bata hitzaldiak izango ditugu, maila honetakoak, eta beste hainbat jarduera. Elkarrekin gozatzeko. Hainbat eta hainbat formatu izango ditugu oso interesgarriak, eta
Ez gaude horren urrun Donostiatik, beraz guztiok animatzen zaituztet parte hartzera. Eskerrik asko telefonikari, ekitaldi hau hemen egiteko aukera emateagatik. Eta bueno, uste dut bukatzeko modurik onena, txalo zaparrada ematea dela, Frantzeskarentzat eta Jamarilenentzat. Y simplemente agradeceros a... Besterik gabe, eskerrik asko guztioi hemen egoteagatik. Eta, bueno, elkar ikusiko dugu berriz, jarduera gehiagorekin, Donosti International Physics Centerretik antolatuko ditugulako. Donostian, zein Bilbon. Eskerrik asko.